Kaixo, arratsaldeon guztioi, nire izena Ainhoa Jimenez da, Ordiziko Udaleko Hezkuntza eta Ongizate Zinegotzia naiz, irakaslea eta bi seme-alaben ama. Eta pantailaren bestaldean, Álvaro Beñaran dugu, pedagogo eta psikomotrizista. Arratsaldeon, Álvaro. Arratsaldeon. Beno, lehenik eta behin eskerrik asko gure proposamena onartzeagatik, eta pantailaren beste aldean zaudetenoi gogorarazi galderak bidali ditzakezuela eta denboraren arabera saiatuko gea ahalik eta gehienak erantzuten. Decía, voy a decir esto en castellano, que podéis mandarnos preguntas durante la charla y que intentaremos contestar la mayoría que podamos al final. Bai, orduan, bueno, martxa, hasiko gea. Bai. Hilabete eta erdi dagoneko daramate gure seme-alabak etxean sartuta, papatean iritsi zitzaien egoera bat izan zen, ez zigun denborarik eman prestatzeko, eta bapatean etxeko lau paret artean sartuta topatu zuten bere burue. Pixkat hau justifikatzeko zenbait mediotan entzun izan deu, haurrak oso moldagarriak diela, oso errez egokitzen diela, eta neonek ere etxen hasiera baten harrituta harrapatu nindun nola nire seme-alabak ere errutina berri batea ohitzen hasi zien, ia kexatu gabe, sinistuz guk esaten genien guztie. Baina benetan horren moldagarriak dira haurrak, Álvaro. Vale, bueno, arratsaldeon, eta mila esker gonbidapenagatik. Lehenengo nizarreratxo bat egingo dut, eta gero ja galderari erantzun, baina beti gustatzen zait pixkan marko bat ematea edo zentzu bat ematea, ez? Eta lehenengo gauza esan behar duana da, gauden egoera hau desegokia da, noski, ez? Eta orduan, berez egin dezakeguna edo egin duguna, nik uste dut izan dela gauza negatiboak saiatu gutxitzen, eta egoera desegoki honetatik aldugun honena bilatu edo atera. Baina egoera ez da egokia eta espero dugu ez jarraitzea, eta noizbait gure eskubideen murrizketa hau bukatzea. Hori lehenengoa. Gero hori, beti nire erantzunak eta esan behar dute halako galdera bati eta galdera guztiei erantzun beharko diet pixkat saiatuko naiz orokortzen, baina egia da egoera anitzak gaudela, psikomotrizistok beti galderak egiten dizkutenean esaten dugu segun, ez? Segun, adibidez galdera hau, egokitzen dira, segun adina, segun sistema, zenolako famili giroa dagoen, baldintza materialak ere, egoera hau ez da berdina, kriston etxe handi batean jardinarekin eta ez dakiz zer, edo etxe txiki batean, atzekalde batean, eguzkirik gabe, orduan, anitzak dira egoerak, ez? Egia da, aurrak berez, nik esan nuke heldua, baina hobeto egokitzen direla, hori egia da. Egia da ere, gertatu dana egun hauetan, ez da, denbora asko da alde batetik, baina ez da inbestekoa ere, esan nahi dute halako arrasto bat usteko, aurrengan. Mugitu daitezke gauzak aurrengan, baina batez ere zer da importantena. Importantena da zer nagusitu da egun hauetan auroien bizitzan. Hau da, nagusitu da giro lasaia, giro atsegina, momentu atseginak, harreman gozoak, eta bar, edo nagusitu dira egoera latzak. Hori da importantena. Nagusitu baldin badira harreman onak, harreman gozoak eta egoera lasaiak eta bar orokorrean, nahiz eta egon momentu txarrak, nahiz eta egon tensio momentuak, nik uste dute aurrak aterako direla ondo, horretatik. Nagusitu bada bestea zoritxarrez, pena da, hor batzuk seguruena bizi izan dutena ez da izan gustokoa, ez? Orduan horren arabera da, ez? Zer nagusitu dan batez ere. Bai. Eta horrak nik uste dut azken finean jasotzen dituzte eraginak, nire esango nuke, bi bide nagusietatik. Eta bata da helduak, beraiekin dauden helduak. Alde batetik eredu bezala, hau da nolako helduak, zen nolako jarrerak, zen nolako harremanak ditugun, eta bar, eta gero beraiekin ditugun harremanetan jasotzen dutena. Hori bide nagusiak dira. Eta beste bide nagusi bada, jada beraiek bizitzen dutena, beraien ekintza autonomoetan. Jolasten dutenean, egiten dutenean zerbait beraiek, ez? Bi bide horietatik, beraien esperientzietatik eta helduen bitartez, nola ala jasotzen dituzte eraginak. Horregatik esaten nun,
kasu honetan funtsezkoa bihurtu da helduen rola, helduen funtzioa, niretzat hori da oinarri importantena, bai. Bai. Nik esango nuke, eta ikusita baita beste guraso batzukin hitzein da, eta neoneke ama bezala etxen bizi detena, prozesu bat eman dela, ezta? Hasiera baten etxen sartu ginenen, jolas bezala bizi zuten, ipuin bat izango balitz bezala, eta beraiek protagonistak, eta kalen bitxito bat zeon, eta irabazin bat zioten, eta hor hasi ginen. Baina, bapaten, iruditzen zait, aldaketa bat eman zala, eta Aitziber Garmendiak ezakit ikusiko zenun Albaro, Goranen paperen jarrita bideo bat zabaldu zon, oso aproposa iruditzen zaitela, non esaten zon. Bai, egon naiz, nere gurasokin ezagutu ditut, oso guai daude, baina ja nekatu naiz. Eta puntu hortatik aurrean ikusten jaso detela beste gurasoen gantik ere, hasi diela poztasun hortatik beste sentimendu batzuk gaientzen edo ateratzen zenbait momentutan. Poztasunetik pasatu behala, asarrea, tristurara, beldurrea, ezjakintasunea, eta horrek ere ekarri ditula aurrengan beste jarrera batzuk, ezta? Amorru hori ezin kanalizatu, negarra, koiluak bapaten esaten dezula. Ze gertatzen da hemen, ez? Zei da gertatzen hauen barrun. Bai, karo, nik esango nuke, gertatu da gauza bat, eta da zuk esan duzuna, ez? Momentu batean, egon zen hori alako postasun bat, esaten, ze aukera, ez? Gure horrekin egoteko denbora gehiago, ez dakiz eta bueno, ez euforia momentu hori, ez? Diruzut alako egoeretan emozioak dira estremoak, ez? Euforia, tristezia, euforia, ez? Eta bai, erresa da, ez? Alako gora berak eukitzea. Eta nik esango nuke hemen gertatu dela gauza importante bat. Eta da, berez, gure kultura honetan, gutxienez, aurrak egoten dira zaintzen duten helduekin, eta beraien gandik jasotzen dute segurtasuna, ez? Eta segurtasun horrekin juten dira mundura. Juten dira esperimentatzera beste espazioetara, beste pertsonakin, beste aurrekin. Baina, karo, kasu honetan zirkulo bizioso batean gaude. Hau da, gurasokin daude, helduekin daude, eta beraiekin jarraitzen dute. Hau da, bizitzen duten guztia, ezin dute gero bideratu mundura juteko. Baizik eta mundua behin eta berriro bueltan da. Ez? Eta berez izan beharko litzateke joan da etorri bat, baina joan etorri, joan berriro, gero etorri berriro, eta ez egon. Eta gara, azken finean atasko bat bezala gertatu daiteke hor noski, ez? Eta horregatik nik ere pentsatzen dut, saiatu behar dela alden neurrian, etxean ere, egoten eta ez egoten. Nola ala, eta leku itxi batean egon, nola ala, ez egon denbora guztian aurren gainean, eta saiatu ere, sortzen distantzia txiki hori. Baina, hemen gertatzen dena da, aurrak ezin direla jun esperimentatzera beste espazioetara, beste pertsonakin. Orduan, berriro bueltatzen dira helduen gana. Lan handia da denontzako, zeren bideratu behar da dena, justu pertsona horien artean. Orduan, atasko emozional bat, gerta daiteke hor. Bai, momento zaila, zentzu hortan. Bai, azkenen nik ikusi izan detena eta etxekoa, nire alabak aldiz 4 urte dauzke, eta oso pozik egotetik, baten ezin kontrolatu barrun gertatzen ari zaion hori, ezta? Eta asarre da, baino benetan ez dakizu zeatik. Eta badakizu barrun moitzen ari zaizkiola sentimendu pilo bat. Oraindik ere ezakite azaltzen, ezta? Ondo, hori. Bai, hemen bereiztu beharko dugu adina, nik uste dut importantea dela. Zeren beti hitz egiten ari gara horroi buruz, eta egia da oso desberdina dela. Orduan, iruditzen bazaizu, egingo dut pixkat errekorri ibilbide txiki bat, adinaen arabera. Bai, orduan, jarri dezakegu lehenengo 0-2-3, lehenengo 2 urtetan, eta hor esan dezakegu umeak batez ez, umeak justu 2 urtetatik aurrera, 15 hilabetetatik aurrera, hasi dira hitza garatzen, orduan hitza, pentsamendua ez da importantena, da gorputza, mugimendua eta emozioak. Horregatik adin horietan dauden horrek adieraziko dute gertatzen zaiena gorputzaren bitartez, emozioen bitartez. Ez dituzte beste baliabideak hori bideratzeko. Eta gainera erabiliko dute beti heldua. Orduan, botako diote helduari dena. Ona eta txarra. Zeren konfiantza dute helduarengan, justu horregatik, hori ere ez dugu ahaztu behar. Haserretzen badia gurekin, jartzen badira gurekin gaizki, justu da konfiantza dutelako guregan, eta espero dute
gu lagunduko diegula bideratzen, kontenitzen, lasaitzen gertatzen zaiena. Baina, gero ja, 2-3 urtetatik 6-7 urtetara, horrek oraindik ere ez dute oraindik pentsamendu logikoa, dute deitzen dena pentsamendu magikoa, hau da, garai hontan ja bai hasi direla jolas simbolikoa, hori ere importantea da beste tresna berri bat, jolasak egin ditzakete, gero eta gehiago, hitza ere ja garatzen ari dira, baina jolasa da nagusia ere adin hauetan. Ez dute pentsatzen gu bezala, pentsamendu magikoa dute, eta oraindik emozioenpean ere jarraitzen dute. Horregatik 6-7 urte arte adieraziko dute ahal duten moduan, nola hala. Ja 6-7 urtetatik aurrera agertzen da pentsamendu logikoa, eta 6-7 urtetatik 11 urtetara esan dezakegu aurrak hasi daitezke gehiago logika batekin modu objektiboago batean pentsatzen, baina egia da oraindik aurrak direla, eta pixkat behar dituzte gauza zehatzak. Pentsamendu zehatza ditzen da, orduan ez da pentsamendu abstrakto bat, ez dute ideiakin pentsatu, baizik eta, referentzia zehatzakin, baina esan dezakegu ja, hasi dezakegula gehiago azaltzen zein den errealitatea, pixkanaka. Bai? Eta gainera 6-7 urtetatik 11 urtetara esan dezakegu garai polita dela helduentzako zeren aurrek konfiantza handia dute helduengan, adin horietan. Kasu egiten diote helduari. Gero 11 urtetatik aurrera beste gauza bat ja izango da. 18 urterate gutxi gora bera. Da, aurren nerabeak, hoien nahi dute bereiztu ja helduaren gandik. Beraiek ja nahi dute ja benetan jun heldua izatera. Krisi hori dago, aurre erdia, gazte erdia, heldu erdia zer diren krisi identitate hori. Eta orduan, momentu horretan ere, bai importantea da, nik uste hori funtsezkoa da, ni ez nahi zaditua ja din horietan, nire espazioan nire eremua da txikiak, baina orokorrean, nerabekin, aurren nerabekin, oso importantea da elkarrizketa, komunikazioa, entzutea interlokutore baliduak bezala konsideratu, nahiz eta bere iritzia guretzat batzutan sinpleak izan, gure ikuspegitik, ez deskalifikatu, garrantzia eman, arrazoiak eman, argudioak eman, negoziatu gauzak, hori da, helduak jartzen du marko orokorra noski, baina horren barruan negoziatu, eman espazioa beraiei, eta zeren adin horietan behar dute alde batetik gu egon behar gara hor, baina utzi behar diego ere espazioa, horreka zaila da, baina batez ere ez deskalifikatu, ez pentsatu, ez dakizu, ez arrazoi tuntuna eman duzun, ez eman diskursoak, ez hitz egin, dialogatu, bai. Bai. Horrekin lotuta, garrantzitsu ez da, aipatzen zenun bezala, gurasoen papera. Zuk oso ondo aipatu dezun bezala, momentu hau arte, gure seme-alabak ohituta zeuden pertsona ezberdinekin egoten egunen zehar, ikastola joten ziren, eta beste umetxokin egoten ziren, irakaslekin egoten ziren, eta han beste harreman mota batzuk sortzen ziren, aiton amonekin ere denbora pasatzen duten gizarte baten bizigea, eta bapaten topatu die gurasokin bakarrik daudela etxen, egun askotan zehar, eta gurasok ere ez daude ohiko egoera baten, ez da, asko lanen daude, beraiekin dauden bitarten, zaintza eta telelana uztartu behar dituzte, gurasok ere, guretzako ere hau berri da, orduan momentu askotan urdurigo sentitu gaitezke, gure erantzunek ere behar bada ez ditugu behar adina neurtzen umeekin gaudenen, edo ez dakigu oso ondo nola jokatu jarrera hauek gertatzen dienen, ez da, batez ere txikienekin, ze egia da, zuk esan dezun bezala, adin batetik aurrea agian beste elkarrizketa mota bat egin dezakegula, baina txiki hauekin oraindik ez dakite adierazten ze gertatzen zaien, asarratu jendie gu ere urduri jartzen gea, nola atera zirkulo hontatik. Bai, hori, a ber, erresa ez da. Soluzio magikoa ez daukat, sentitzen dut. Baina, hausnarketa bat, horren inguruan. Nik hasieratik galdetu didatenean nik esan dut gauza bat, eta da, hori, helduok ez dugu onartu behar egoera hau berez, jakin behar dugu ez da onargarria hau, gertatzen ari zaigu, baina pasa behar da, hori bai, baina hori da helduok bezala, gero ja babestu behar dugu horren mundua, ez da iritsi behar alako moskeoa, guk euki dezakeguna. Baina niretzat oso importantea horregatik, hasieratik pentsatu dut, fondoko estruktura bat sortzea eguneroko bizitza. Hau da, ez
ez pentsatu egunero posible dugula sormenaren bitartez eutxi egoerei. Esan, venga, zuk esan duzuna, ez? Venga, festa, sortu ipuinak, sortu jarduerak, ekintzak, ez? Gainera badakizu, sare sozialetan, interneten agertzen dira alako sekuentzia zoragarriak erakusten dituztena, guraso batzu bere horrekin denak dira artistak, jotzen dituzte instrumentoak, dantza egiten dute, oso polita, baina, bueno, nik uste dut norbera bere baliabideak biatu behar ditula, ez gara denak artistak. Orduan, bai importantea dela eguneroko bizitzan estruktura bat, fondoko estruktura bat. Nik uste dut gainera gure Euskal Herria honetan, janaria importantea dugu, ez? Orduan, nik uste dut, gozaria, amaiketakoa, bazkaria, merienda eta afaria, bueno, ja dira 5 referentzia egunean zehar, ez? Eta gainera, segun zeharina duten aurrek eta beraiekin partekatuz nola prestatu, ez dakiz zer, ez? Nik uste dut, sartu behar diela estruktura tinkoak, eta hoien tartean, bai egon daitezkela festa momentoa ez dakiz zer, baina sortu estrukturak guri eusteko ere bai, heldu bezala. Hau da, zeren guk eutxi behar diegu aurrei, baina zerbaitek eutxi behar digu guri. Bestela gu sentitzen bagara gaizki ezin dugu zaindu behar den bezala hor bat. Horregatik, bilatu alako estrukturak, eta esaten genuna, ohiturak mantendu ohitura batzuk, gero, segun zeharin hauten eta etxeko lanak, baldin badituzte eta hori, noski mantendu erritmo horiek, eta gero aparte, bai, jolasteko momentuak, ez dakiz zer, baina estrukturak, ez jarri dena gure, nola esan, gure eskutan, ez izan superheroiak, nik uste dut superheroien diskursoa egizai bat ere gustatzen, oso modan dago, dena superheroiak gara, dena superheroiak dira, aurrak, medikuak, besteak, eta ez da superheroien gauza hau. Gizakio gara, egiten dugu alduguna, eta ez gara superheroiak izan behar. Guazen sortzea baliabide praktikoak, eta noski baietz maitatu aurrak, zaindu eta jolastu batzutan festatxo bat, noski baietz, baina ez superheroi horretan, ez galdu, alako helburuetan, sortzaileak izan, minutu guztietan, ez dakiz zer, bizitza nik uste dut ezin dela montatu horrela. Egia da, igual, tendentzi hori, eta zuk lehen aipatzen zenitun, sare sozialak eta hartu deula, ez da, ikusten duzu, hori zenbat ideia, zenbat gauza, eta egoera hontan, milaka eskula, milaka marrazki, eta tendentzie aurren denbora guztie betetzeko. Eta igual azten zaigu, beraien jolas libre hori edo jolas simboliko hori lehen komentatzen zenuna. Bai, nik uste dut azken finean, niretzat normala da, esan nahi diet, hemen ezin diogu inori errua bota. Nik uste dut denok alako egoera batean egiten dugu alduguna. Ni ez naiz kritikatzen ari ezer, baina egia da, konfiatu behar dugula horrengan. Hau da, karo, normala da, egoera honetan ansiedade bat sentitu da. Zer egingo dugu, gure aurro gisajoak, gaizki daude, ezin dute egin beharko zutena, ezin dira kalera atera, noski guraso bezala, heldu bezala, esaten duzu, ni konpentsatu behar dut hori, ez? Baina, karo, lehenengo erreakzioa normala da, baina gero eguna pasala nik uste dut hori, baina ikusi behar da, esan nahizu, konfiantza auki dezaket beraien gan ere, bai. Orduan, bai, prestatuzu gauzak, materiala, jostailuak, ideiak eman, eta bar, eta estrukturatu eguna, hori bai, baina horren barruan noizbenka konfiantza auki. Beraiek sortu ditzakete jolasak, ez dakizer, eta gian nahiko da noizbenka begirada bat, ez dakizer, beraiek etorriko dira erakustera, gujun gaitezke eta bizitatxo bat, eta gero noski baiez, batzutan partekatu, jolastu elkarrekin, lurriti bota, hor ja familiaren estiloan, familia bakoitza ditu bere estiloa eta bere diturak, baina nik uste dut hori konfiantza auki beraien gan ere bai, ez? Eta naiz eta oso txikiak izan, hilabeteko umeekin, utzi lurrean lasai, objetoren batekin, eta beraiek hasten dira beraien gorputzarekin, guzti hau, giro orokorra lortu badugu nahiko lasaia izatea, aurrak nahiko segurtasunean sentitzen badira, orduan bai sortzaileak bihurtzen direla, ez? Hori da importantena, ez? Nola babestu aurren mundua, ez? Eta adibidez, Álvaro, egoera berezi hontan, guras asko galdetzen zaten, malgugoak izan beharko ginateke beraien zenbait jarreren aurren, ez? Bada guraso asko duten kezka. Eta aldegu malgugoak izan, ze askotan igual beste estremon gaude, baina kezka hori iritsi zait.
Bai, hombre, nik lehenengo gauza barneratu behar duan, nik uste dut heldu dugu herramienta importante bat, da pentsamendua. Hau da, ez dugu erreakzionatu behar gehiagizko emozioen bitartez. Beti pentsatu behar dugu lehenengo. Horrek ez, eta batez hor txikiek, beraiek ez dute pentsatu behar. Baina gu bai, guri dagokigu kudeatzea gurea. Beraiek kudeatzeko beraiena. Eta horregatik ez da malgua edo ez malgua baizik eta ulertu, pazientzia auki eta jakitea beraiek ez dutela errua. Ez dute errua. Beraiek ez dute errua, eta guk ere ez, baina guri dagokigu zaintzea bizitza hau, ez beraiei. Guri dagokigu, hori da heldu honrola. Nik uste egon baldin bada gauza bat gelditu den argi egoera honetan, da hau, heldu hon garrantzia. Eta ojo, ez dut esaten gut zuzendu behar dugula beraien bizitza guztia eta hori, baina bai zaindu beraien bizitza. Justu beraiek autonomoak izateko, baina guri dagokigu. Ezin dugu leporatu, ezin diegu leporatu aurrei, zu portatu behar zara txintxo, ez dakizer, ez da hori. Gu pentsatu behar dugu zer egin dezaken nik, bera lasaiago egoteko. Bera lasaiago badago, hobeto egongo da, eta seguru ere jolastuko dula gehiago, ez dugula inbeste tensio aukiko, badakit hau oso teorikoa dela, baina, bueno, sentitzen dut, ezin dut gehiago zehaztu. Ez, baina realitatea da, eta beraien sentimenduk balidatu ez da, askotan ere gurasok badautu tendentzia, batez ere, ez poza dierazten uzten diegu, baina batez ere agertzen danen tristura edo asarre hori esateko, bueno, ez da zer pasatzen edo ez jarri hola, ez, eta hori guztua alderantzizkoa beharko litzeko. Claro, ados horrekin, bai. Nire kide batek esaten zuen sentimenduak ez dira eztabaidatzen, ez? Eta da horrela, esan, sentitzen badia horrela, sentitzen dira horrela, ezin diogu esan ez, ezin zara sentitu horrela. Bai, haur bat triste badago, haserre badago, urduri badago, horrela dago. Gu egin behar duguna beti sentimenduen aurrean, emozioen aurrean da, lehenengo goza entzun, jaso, eta gu saiatu bideratzen hori. Hau da, ez kontra egin, ez utzi libre, baizik eta saiatu aurrari laguntzen, bideratzen, ulertzen gertatzen ari zaiona. Sartzen bagara bere maila berdinean, biok galduko gara emozioenpean. Guri dagokigu behin eta berriro kudeatzea. Horregatik, etxean baldin baude heldu batzuk, oso importantea izango da elkarlana, adostasuna, etxean dauden helduen artean lan egiteko, mantentzeko, nola da, pazientzia hori, entzute hori, erantzun, nola da, erantzun egoki horiek, horrekiko, bai. Bai, ez niretzako ere hau berri eta saiatzen irakurtzen ondoa ere bidaltzen dizkiguten galdera. Ikusten, bai. Ikusten un pertsona bate galdetzen zigula, honek bai iruditzen zaitela errezeta zaie, baina zer egin gu geu helduak lasaitzeko, eta gero agur horiei behar duten erantzunari izateko, ez da? Bai. A ber, berriro anistasuna dago, hori egia da. Horregatik hemen jakin behar dugun gauza bat da, gaizki baldin bagunden, gaizki egongo gara seguruena. Horregatik zein zen gure abia puntua hau hasi zenean, importantea da. Baina, bueno, zer egin dezakegu, nik horregatik esaten nun, gu esaten dugu gure lanean, badagola baliabide importante bat, eta da, emozioek harrapatuta gaudenean, hau da, egoera batek gainditzen gaitunean, blokeatzen gara. Zerbait gehiagizkoa dugunean gure bizitzan blokeatu egiten dira gure baliabideak. Orduan, sistema bakarra da nola lortu distantzia hartzen horretatik. Eta nola hartzen da distantzia? Edo juten eta hitz egiten norbaitekin, egiten ez dakin meditazioa, erlajazio bat, edo zure sistema bat, edo irakurri zerbait, hitz egin deitu norbaiti, hitz egin eta bota zure emozio horiek helduen artean, landu, elaboratu eta jetxi gehiagizko hori. Lortzen baduzu hori, berriro ikusiko duzu nola baliabideak dituzu berriro aurre egiteko egoerari. Baina gaudenean gaindituta baliabideak ez. Bai. Gatzen zenuna, ez da, garbi eukitzea baita gurasok, ze askotan igual sentitzen deu gehiagizko presioa, eta jakitea ez gehala superheroiak, pertsona gehala, eta momentu baten aurren sentimendu balidatu behar dien bezala, gu geu ere onartza esatea ditu. Honeaino hau naiz, behar dut momentu bat
ni lasaitzeko, eta aukera balin badaukezu, eta etxen bi balin bazeate, igual besten esku utzi momentu hortan gatazka edo egoera horren kudeaketa, ez? Onartu gure gabeziak, ez gabezia bezala, pertsona behala eta momentu hortan, topea iritsi behala eta behar deula lasaitasuneko gune bat, ezta? Bai, nik uste dut, ni bete esaten dut, noski beti daude marra gorriak, hau da, gaizki tratatu aurrak, indiferentzia, ez, baina ez baditugu gainditzen marra gorriak, gu gizakio gara helduok eta noski, noizdenka, haserretu gaitezke, eduki dezakegu gure muga, eta leheno esan duan bezala, egon daitezke tensio momentuaren bat, eta, bueno, baina giro orokorra eta orokorrean maitatzen baitu gure aurrak, zaintzen baditugu, arduratzen bagara eta bar, ez dago arazorik, gainera aurrek horrela ezagutzen dituzte bere helduak. Esaten dute, claro, ez da hori, ez da superheroi bat, nire aita, nire ama, nire heldua ez da superheroi bat, da pertsona bat, saiatzen dana, ni zaintzen eta hori, baina, claro, noizbenka ere, haserretzen da, eta batzutan logika batekin, eta aurrak ere konturatzen dira, noski, haserretu da, ni ja jarri naiz ez daki nola, eta haserretu da. Hemen, niretzat importantena da, beti momentu horietan noski ez izan agresiboegiak aurrekin, noski ez bideratu agresioa aurrengana, baina haserretu noski baiet posible da, eta gero kapazak izatea berriro bueltatzen aurreko harremanetara. Hau da, ez egin mendeku, ez esan gero, nola haserretu naiz, egin duzun hori, gero zigortuta, ez dakizer, eta matxakatu aurra, ez? Kapazak izan, bueno, haserretu gara horregatik, hori ja pasa da, bere ondorio aukidu eta berriro jarraituko dugu. Zergatik, zeren gure maitasuna handia da, posible dugula ere haserretzea bion artean, zeren gure maitasuna horren gainetik dago, ez? Bai. Ados, guztiz ados, bai, askotan lehen aipatzen zen hori ez da, gu heldu gehala eta heldu bezala jokatzeko ardura hori gutxienez badaukegula eta zerotik edo hori hasteko ez da hoia konpondu deu, eta jazta, eta amatxo naiz, aitatxo naiz, eta ez omen zaude berdin maite zaitut, azaldu zergatik jarrera hori eta aurrea. Bai, eta hori, claro, hemen beti daude, teoria ezberdina daude, eta bar, ez, nik pentsatzen, ikuspegia da, eziketan eta horrekin, noski, egongo dira negarrak, egongo dira haserreak, baietzak eta ezetzak, baina hori, nagusitu behar dena da errespetua, hau da, badaude, niretzat, printzipio batzuk, eziketan bata da, errespetuz tratatzea aurrak eta beldurri gabe, hau da, ez eman beldurra aurrei. Baina hau ere importantea da, aurrengandik helduen gana, hau da, aurrek ere tratatu behar gaituzte errespetuz, orokorrean, errespetatu behar gara denok, familian, errespetua izan behar da, ez gure oinarria, eta ez diegu ere beldurra auki behar gure aurrei. Bueno, badakigu haserretuko da, agian muga bat jartzen diogulako, eta ez dakizer, baina, bueno, ez da larria, da beste emozio bat. Ez da jo gustatzen, haserretzen da, pues jazta. Ez da larria. Zuri entzunda, ez da, momentu batzutan, asarratu da, bere logela junda, negar baten dago, bueno, igual behar do, utzi bartzaio, ez, ateratzea barrun dauken guzti hori, eta lehen esan denuna, ez, moztu. Ez da igual dramatizatu behar, ez da hori ez. Bai, nik uste dut, importantea dala, ez dramatizatzea, eta gero ikusi nola berreskuratu berriro lasaitasuna, eta batzutan posible bada aztertzea gertatu dana, segun zerina dukan aurra, eta posible bada, aztertzen da, eta barkamen eskatu behar duena, eskatu dezala. Ez dago arazorik. Bai. Lehen, aipatzen zenun beldurri gabe, eta etorri zaiten ideia aurrengo galderako, badakigu, bihartik aurrea, ehondien gorabera guztikin aurrek kalera ateratzeko aukera dutela, heldu batekin, ez da? Baina nahi sortzen zaiten kezka da, hasteko kalera irtengo die, baina ez die irtengo lehen ezagutzen zuten kalera, hau da, kalea orain oso desberdina da. Ikusiko dute jendea agian maskariakin, konturatuko die kaleak utxik daudela, laguntxon batekin elkartzen badie, azken baten umek kontakturako joera dute, eta hori pixkat ebitatu edo ezin zaie utzi sortzen zaiten kezka da, nola egin dezakegu guraso gure beldurrek beraien beldurrez bilakatzeko. Bai.
Bai, egia da, pues, bai, oreka zailak direla, ez? Eta segun zagina duten horre, pues, ez da erreza izango, ez? Eustea ere, ez? Eta segun olakoa dien umeak ere, pues, familia batzuei kostatuko zaie, ez? Bideratzea, noski baiet. Baina, bueno, ni pentsatzen duen, ez? Bueno, lehen esan duela, lehen gauza jakin behar dugu, egoera hau eta irteera hori, pues, ez dala normala, ez? Hori, orduan egingo duguna, izango da zerbait pixkat saiatuko garela, edo heldua saiatuko dira egokitzen, hortan. Orduan ez da pentsatzean nola egin ondo dena, baizik eta egoera horren barruan, ea haber nola egiten dugun. Ez? Eta nik pentsatzen, esaten dut, bueno, nik uste dut interesgarria izan daitekela noski beti familia bakoitzaren estiloan, zer egon daitezke familia pues, kirolariak, egon daitezke gustatzen zailena jutea hitz egiten, bueno, hor bakoitza aukiko du bere estilo, ez? Baina nik esango nuke bai importantea dela, helduek bai pentsatu behar dutela aurretikan eta prestatu ondo, nola aterako diren, hau da, ez utzi, esaten, bueno, aterako gara, abertze gertatzen da, baizik eta ja pixkat aurreratu, zen nolako aurra ditudan nik, zer egiten dugun, eta nola bideratuko dut, edo aurretikan zer esan behar diedan, edo zertan gelditu behar garen, hori aurretikan, ez utzi improvisazioan, eta gero gauza jun eskutatik. Eta nik esango nuke zeintzu dira elemento importantenak ateratzen direnean. Bata da, azkenean, airea, eguzkia hartuko dutela importantea da, beste bada, ariketa fisikoa egin dezaketela, eta jolastu ere bai kalean. Orduan, nik igual esango nuke interesgarria izan daitekela zuen aurrekin, pues, nola proiektotxoak edo interesak edo motivazioak sortu. Pues, patineteak eraman esaten dute, eraman daitezkela, pues, eraman bizikleta, patinetea eta aprobetxatu ariketa egiteko, eta bar edo korrika, footing, segun ze agina duten eta ze ohitura dituzuen, pues ja jun proiektotxoekin. Edo igual esan, guazen ikustera gure inguruan igual daude zugaitz batzuk, edo de txoriak, ez dakiz zer, guazen ikustera udaberria, ez dakiz zer, pixka proiektotxoak, interesak, eraman estrukturatxoak, gozatzeko pixkat paseotxo horretaz, batzutan izango da kirola, batzutan izango da, guazen ikustera ber nola dagoen ez dakiz zer, eta bar, eta noski ondo prestatuz aurrekin mugak zeintzu diren, eta ondo eraman hori, zen, karo, bueno, pues esaten digute horrela izan behar dela, eta horrela izan behar da, ematen du. Baina bai, nik uste dut nolala prestatu pixkat, eta beraiekin batera, venga, zer egingo dugu, aterako gara, dugu ordu bat, ez dakiz zer, eta plantxoak, eta eman pixkat motivazio bat, horri, eta gozatu, horrekin. Bai. Bai, gozatu eta igual gauzak adierazteko garaien saiatu beldur gehiago ez sortzen, ez da, ni nire etxeko egoera jutena ez, eta horreko lankidi komentatzen nio, nire alabai orain kaleateatzea bildurre ematen dio. Orduan, nola lan hori berekin ez forzatu, ez da, lehenengo gauza presiotea etxoin, eta gero nola egin gugeu ez izateko beldur horiek areagotzen ditula, ez kontuz horrez ikutu, horrez ibili ez, nola egin lanketa hori. Bai, nik uste dut, bera, hori interesgarria da, zen egia da agertu daitezkela beldurrak, eta batez ere segun nolakoa dien aurrak, eta bar, eta bueno, pues egia da, pues batzuk pentsatu dezaketela, pues aurkituko dutela monstro bat kalean, ez? Zein da hori, ez? Virus hori, igual da monstro bat, ez? Nire gainera datorrena, edo euskalo, ez? Orduan, eta beste aldetikan, karo, pentsatu behar dugu, badagoela aukera ateratzeko, ez direla atera behar, ez? Hau da, orduan, mezua ez da horrentzako, atera behar zara, ez? Bira, orain aukera dugu, nik uste dut mezua da hori, begira, orain ja, ematen digute aukera, esan dute, ja atera gaitezkela, baina bira, da horrela eta bestela, eta hor baten bate beldurra badu, pues lasai hartu, helburua izango da lortzea ateratzen, noski, baina lasai hartu, onartu hori, eta berarekin, eta gero bilatu zen motivazioak, nola eman segurtasun aur horri, nola motivatu, nola kendu beldur hori, lasaitasunean, eta bueno, baldin bada hirugarren egunean, pues hirugarren egunean atera. Ez dira atera behar, gu badakigu komeni zaiela ateratzea, baina ez ditugu behartu behar, nola violentoki, agresiboki, ateratzera. Ez da hori, da aukera bat, momentu hontan, eta noski, gu nahi dugu gure aurrak ateratzea zen badakigu osasungarria dela, beraientzako. Bai, baina kontuz, ansiedade horiekin, beti ez dramatizatu, gutxitu emozioak, gutxitu, pixkat alako erreakzioak, bai. Bai, pixkat igual ibilbidean lagundu ez da, eta ez dela guk atera nahi dugu, eta nola esan duten atera gaitezkela guazen deno kalea,
Bai, eta gainera hori da. Zu gainera, seguru nahi duzula ateratzea, ez dakiz, gainera, pues, heldu bezala edo guraso bezala, pues ez aizu gustatzen ikustea bapatean zure aurra beldurra duela. Ez da, zer daukat, hau beldurti bat, zer dau, borrokatzen ari gara horrak ateratzeko, eta bain atera daitekela, ez du nahi, zer dau, eta orduan bere kontra bota gu sentitzen dugun nola frustrazio hori, ez? Ez, pues ez da atera behar, derrigorrez momentu hontan, eta hor batzuk agian beharko dute prozesotxo bat. Lasaitasunean egiten badugu, seguruagoak sentituko dira, seguruagoak sentitzen badira, ausartzen dira gehiago. Hori da urrezko printzipio bat. Bai, garbi, eta lehen esaten zen ez da pixkat prestatu aurrez eta hitz egin, bueno, aurren adina egokituta, baina hitz egin azaldu zer tokatuko duten kalean, ze guia egun batzu daramatzago ikusten, ateratzen garen obi erostea, edo pixkat familiarizatu egoerakin, baina beraientzako xoka izango da, azken baten kale hutsak edo lehen komentatzen genuna, laguntxe batekin elkartzea eta ezin zera bere ganakun, ezin dezu berekin jolastu, hori adibidez, igual prestatu behar da horretik, esan, mira, ikusten dugunean bat, badakizu, agurtuko dugu antzerki bezala egiten, agurtu behar dugu ez daki nola, asmatuko ditugu moduak agurtzeko ez dakizer, izan daitezke, baina gero bai horrein gaipatu duzula hori, importantea da, batez ere txikiekin, jakitea, beldurra eduki dezaketen horoiekin, segurtasuneza horren berriro ateratzeko, claro, lortu behar duguna da nola eman elementuak, tresnak, seguruago sentitzeko, eta txikiekin batzutan objektuak daude. Edo pelutxea, edo ez dakizer, edo ez zerbait, gogoratu hori. Hor batzuk igual bere hartxatxoarekin, bere ez dakizerekin, bere orduan seguruagoa sentitzen dira, orduan heldu guztiek ezagutzen dituzte bere aurrak, ikusi ze elementuak izan daitezke, pues importantea beraiek seguruago sentitzeko, zer erabiltzen duten beti inseguru sentitzen direnean, bueno, lagundu elementu horiekin, eta esaten nuena, esan, bira, jongo garrila eta ikusiko ez dakizer, izu denda hori gustatzen zaizuna, ez dakizer, edo zugaitz hori aberloreak atera zaizkion, edo, bueno, baina bai, elementuak eman segurtasunari eusteko, eta aur txikiekin batzutan bai dituzte objeto batzuk, edo elementu batzuk lagungarri direnak, ez? Ez ahaztu hori ere. Hori da, bai. Eta horrekin lotuta bururatzen zait, orain ez dara adibidez aldaketarako garaia ez da, esan nahi dut, objektu horietaz hitz egiten zaudenez, txupetea, pardela, igual ez da momentunik egokina aldaketak iteko orain nahiko aldaketa badauzkete eta bizitzera honekin guztikin ez da. Bai, zeharo ados. Bai, gu esaten dugu hori, lantzen dugunean 2 urtekoen egokitzapena, ikastolan eta horrela, beti esaten dugu, ez aukeratu justu iraia, hasteko edo abuztuaren bukaera, hasteko aldaketa handiak egiten, aurra juteko prest ikastolara, justu prestakatak horrika. Justu iraian, ja, hasten direla, leku berri batean, ez dakizer, gainera dena aldatu, ez? Bai, nik uste dut egoera honetan, da lehenengo aurre egitea egoera honi, eta ez bilatu zaitasun gehiago, ez? Tokatzen bada eta aurrera gustora badago, pues bai, aurrera jarraitu, baina ez aukeratu justu momentu hau, behartzeko aurra, eta esateko, bueno, ja hemen gaudela, venga, guazen gure aurra aldatzera goiti bera, ez? Ez, egia da, ez da momentu egokia, zen ja berez tensioa dugu ja fondo bezala, ez sortu tensio handiagoa. Hori ere importantea dauda, helduok sentitu behar dugu, nolala menderatzen dugula egoera. Sentitzen badugu menderatzen gaitula, gaizki ibiliko gara horrekin. Orduan, bai, menderatu behar dugu gertatzen ari dan aldugun neurrian. Horregatik ez sartu saltza hundiegietan. Bai. Horrekin burura etortzen zai beste behin zure hitzalditan entzundako ez da, helduok segurtasuna transmititu behar diegula aurrei ez da, beraiek ezin gaituztela ikusi momentuatzen zalantza hundikin edo segun zegoeratan nabaritu behar dutela ziur gaudela iken aigean hortaz, beraiek ere segurtasun hori jasotzeko. Bai, horregatik esaten nun hori, nola eguneroko estruktura hori, oinarrizko estruktura hori euki behar dugula, ez beraiek jakin behar dute, nire gurasoek ja nola antolatu dute egoera hau. Eta esaten nuena, honen barruan orduan, bai, egon daitezke, juergak, ezakizer, besteak, baina ja badugu segurtasun bat, eta gainera aurrek esaten dute. Nire helduek ez dute beldurrik. Hemen dago, teoria pixkat, ez? Badago elemento importante bat gizakiaren garapenean, ez?
eta da biologikoa, ez? Eta da, claro, gizakumeak, ez? Bilatzen duna da, jaiotzen denean, eta gero bilatzen du atxikitzea, apego egitea heldu batekin, heldu batek zaintzeko, bestela hilgo litzateke. Orduan, umeek eta aurrek beldurra sentitzen dutenean bilatzen dute heldua, babesa bezala, segurtasun oinarri bezala. Hau da, eta sentitzen direnean seguru, orduan jun daitezke mundura, urrundu daitezke, zen seguru, ez dago arriskurik. Claro, umeek ikusten sentitzen badute, beraiekin dauden helduek beldurra dutela, nola hala, beraiek bizitzen ari diena da, arriskuren badago inguruan. Horregatik nire heldua dagoin seguru. Beraz, blokeatzen dira. Blokeatzen dituzte beraien baliabide autonomoak, eta egiten dutena da justu helduarekin gelditu, helduari eskatu, helduari exigitu, mesedez, babestu, zeren ikusten zaitu zu beldurrez, eta zu zara zaindu behar nauzuna, eta zu beldurrez basaude, ai, Dios mío, zer gertatuko da hemen. Mekanismo hori dago, azpian, kontuz horrekin. Gu horregatik, transmititzen badiegu beldurra, beraiek daude ja blokeatuta. Bai. Kaleko gaiekin jarraituz oraintxe iristen zitzaiten galdera bat ikusten nahi naiz, zaie, antzuten iruditzen zai baita. 2 urte inguruko aurrekin beraiek dena azkenen ahora eramaten dutela, hola experimentatzen dutela, nola jokatu galdetzen zidan pertsona batek. Eta horren txikik dien hauekin, kalean nola. Ja, bai, claro. Bai, nik uste, claro, aurroiekin oso adi egon beharko gara, ez? Esan, beraiengatik nahiko gertu orokorrean, ez? Bai, utzi dezakegu espazio pixka bat, claro, adin horietan aurrei ja urte bat erdi, 2 urte, ez? 2 urte eta zerbait, gustatzen zaie jolastea justu dauden momentu batean nunari dira pixkanaka banatzen, helduaren gandik. Horregatik gustatzen zaizkien jolasak dira korrika egitea eta urrundu helduaren gandik, ez? Urrundu eta jolastu urruntzen eta gero heldua beraien gana jun eta jun da etorri, orduan dira beraien jolasak. Baina hori egiten badute kasunta, pues hombre, helduak egon beharko dira, adi, bai, korrika egin, baina ez utzi gehiagin urruntzen, dena euskalo zer ikutzen duen, edo ez dakiz zer, karo, bere segurtasunagatik. Hemen importantena da, esan digutena da, karo, ez ikutzea, ez kaleko objetoak, eta ez dakiz zer. Orduan, korrika egitea bai, ez dakiz zer, baina saiatu, edo ikutzen badute zerbait hori, pues ikusten, helduak atera beharko dira agian jaboi berezi horiekin, edo zerbaitekin, bere alaxe emateko pizkat, edo lasaitasunean, eskun antsiedadean, eskun esaten, ai, zikindu zara, goazen, zen horra esango du, ai, Dios mío, ja badator monstrua, orduan, gauzak egin, zaindu, garbitu, baina ez antsiedadean, ez? Bai, garrantzitsua, lasaitasunetik, bai, bestela azkenean. Gero tensio momentu hori kalera eramaten dugu, etxea itzultzen dugu. Bai, ez eman sustoak, aurrari, esaten, bai. Bai, beste, barkatu bestalden zaudetenak hainez saiatzen galdera guztik irakurtzen, baino, bueno, ez di, daneako igual ez dit ematen, baino, pare bat pertsonak ikusi dut ere galdetzen digutela, aurrezkuntzako aurrekin, bideokonferentzi bidez edo horrelakotan komunikatzen nahi diela. Egokiedan, komenidan, ondo dagonez, nola ikusten dut. Ba, begira, bai. Hori da beste gai bat, teknologiaren erabilpena, ez? Bai, dudarik gabe momentu hontan eta da dugun sistema komunikatzeko ez daudenakin, ez? Eta aitona monakin, familikoekin, beste laguntxoekin, eta bar, nik uste dut interesgarria dela ukitzea momentu horiek, noski. Komunikatzeko baldin bada, pues niretza da, pues orain momentu hontan, pues bueno, erabilpen egokia, ez? Ja beste gauza bat da, erabiltzea teknologia ordezkatzeko gure harreman gaitasunak. Hau da, ni nago honeaino, eta venga, orduak aurrak tabletakin, mugikorrarekin, edo bideoak ikusten. Kontuz horrekin. Noiz benka, bale, ja gaudelako ezin gara denbora guztian egon aktibo ez dakizer, deskansatzeko pixkat, bale, segun ze adina duten, ojo, aur txiki bat ez utzi bakarrik pantalla baten aurrean, 6-7 urte baino gutxiago, heldu batekin, edo zerbait ja ikusi duten aurretik eta zu dakizuna ja ezagutzen dutela, eta bar, eta neurtu asko. Handiagoak filtratu ere bai, noski, jarri ordutegiak ez dakizer, baina batez ere teknologia ez dezala ordezkatu
gure harremana. Ez utzi teknologiaren eskutan gure harremana. Nik uste dut aurrek ikusi behar dutena da gu arduratzen garela beraiekin, eta ez teknologia. Teknologian erabiliko dugula, baina erabiliko dugu guk, ez teknologiak gu, ez? Eta hori egoera honetan da arrisku bat, zer gertatuko dan gero, zen pertsona batzuk igual engantzatuko dira, gazte batzuk ere bai, baldin batzuden ja nahiko engantzatuta, pues igual hemendik ateratzen dira engantza handiagoarekin, ez? Kontuz teknologiarekin, erabili gauza positibotarako, ez? Komunikatzeko, noizbenka deskansatzeko neurrian, posible da, noski, baina kontu handia, ez ordezkatu. Ditu gure harremana pertsona gara, eta horrei eman behar diegu harreman pertsona da. Nigo horatzen naiz behin gazkin batean, deformazio profesionalagatik, begiratzen dituzalako gauzak, pues guraso batzuk mutiko txiki batekin, zijoazten, txiki-txikia, urte bat erdi, bi urte zen iristen, eta bidai osoa pasatzun tablet batekin, baina zeharo jarrita hemen, bum, aurpegiaren aurrean, eta lasaitzen zen horrela. Iritsi zirenean, eta kendu ziotenean tableta, nik esan, aber, zer egingo dute bain, pues bideratu zuten galleta bat ematen. Esaten duena da, ez zuten erabili harremana, bere aurra lasaitzeko. Nik ulertu dezaken, noizbenka, erabil dezakegu truko bat, noizbenka, baina noizbenka, bestela guazen erabiltzea harremana. Bestela gero nerabeak direnean, galduta edukiko ditugu. Ez badugu erabili komunikazioa gure artean aurretikan. Bai. Gero hori astea adin heldu botan oso zaila da, ez baldin badaukete aurretikan landutako zerbait, ezin diegu eskatu gurekin komunikatzeko aurrak zienen gu beraiekin komunikatu zaila. Bai, hori dudari gabe. Jarri badugu teknologian beraien lasaitasuna eta beraien bizitza, pues karo, beraiek hori erabiliko dute. Noski, ja ez dute bilatuko gure harremana. Ondorio logikoa. Gero beste gauza bat ere, komentatu zuna, egun hauetan batez ere ja 6-7 aurrera, eta bar, etxeko lanak, ikastolako lanak, eskolako lanak, eta bar, hor ere eztabaida daude, eta bar, ez? Nik honetan, pentsatzen dut, familia bakoitzak aukeratu du zentro bat, konfiatu zentro horretan, ez? Jarraitu, zentro horrek proposatzen dizuna. Kontuz, interneten, sare sozialetan proposatzen diren gauzakin. Kontuz, batzutan zoragarria dira, beste batzutan kontuz. Baldin baduzu zentro bat eta konfiantza duzu profesional horiengan, kasu egin profesionalei, eta jarraitu nola ala, diseinatu dutena, eta beraiekin batera elkarlanean, gurasoak eta eskola, jarraitu nola ala zaintzen ikaste prozesoa, adinaen arabera. Nik uste dut ez direla hasi behar egiten esperimentuak bapatean. Kontuz agertzen diren informazioekin. Ikasketa prozesukin lotuta, zenbait guraso ere kezkatuta daude ea kognitiboki garapenean nola eragingo dien honek bere seme-alabai, pentsatzen dut horre ere ezberdintasune daudela ze garapen fasetan aurkitzen dien, ezta? Bai, hombre, hemen bai dala, ez suertea duten. Baldin badute familia bat nun dago alako estimuloa giroan, ez dago arazorik orokorrean. Gainera, lanak egiten badituzte eta horrela, eta, bidatzen dizkieten lantxo horiek eta bar, berez ez dago arazorik. Txikiekin 0-6 badakigu, eta nire egiten dut horrela, baina badakigu berez ez dutela eskola behar, beraiek. Eskola behar baduten, niretzat importantea da sozializazio bezala eta egoteko beste horrekin, eta niretzat interesgarria da. Baldintza egokietan, niretzat eskolalizazioa egokia da. Baldintza egokietan, aur kopurua zainduta, espazioa zainduta, egiten dana zainduta, niretzat interesgarria da ez gelditzea sakabanatuta etxeetan, edo familietan. Izan beharko litzate eskolak, izan beharko litzatekeela plazak, herriko plazak bezala. Ordan, zentze hortan hori interesgarria da. Eta txikiek ikasten dute bizitzen, baina, karo, importantea da ikustea, bere helduek irakurtzen dutela, egiten dituztela gauza, beraiekin komunikatzen dira, hau da, dagoela giro, sano bat, eta aktibo bat, eta estimulagarria. Estimulagarria esaten duanean, ez da sobreestimulatu aurrak. Eginarazi, eta aberlen bailen genio bat ere bihurtzen dudan, hori da beste diskurtso bat oraingoa, aur guztiengan genio bat dago. Ez dago genio bat aur bakoitzarengan. Dago dagona eta kitxo. Bai. Igual zentzu hortan bai helarazi bertzaile gurasoi
lasaitasun mezu bat, ez gehala estresatu behar, ez gehala zoratu behar, batez ere teknologian garaien bizigean hontan ikusten ditugula sare sozialetan, beste guraso konta nahi die, eta ni ez nahi zenbakik lantzen, eta ni ez nahi letrak lantzen, lasai, eta ezer gertatzen, ezta? Hori da, bai, hori da, ez badago egoera zail bat, claro, ja zailtasuna badaude eta bar, ja hori beste asunto bada, eta hor ja kasu horiek nolala bere bidea, eduki behar dute, eta salbuespenak dira. Baina egoera normal baten barruan, normala, arrunta, baten barruan, baldin bagaude, printzipioz ez da arazo handirik egon behar. Beste gauza bat ez dakit goiko mailetan ja edukien aldetik eta hori, baina hori ja ez da nire eremua, ez dakit nola ibiliko diren. Baina, bueno, aurrei buruz hitz egiten badugu, ez da egon behar alako arazo handia. Bai, ez aurrek guina dute, hori, lehen esan dugu, egokitzen dira, eta gero dago kontzeptu polit bat dara, resilientzia, hau da, zaitasunetan zaudenean eta bar gero kapazitatea ateratzeko hortik, eta bizitza ematen badizu aukera, zure inguruan baldin badaude nola faktore positiboak, aurrera ateratzen, edo sortzen dituzu baliabideak aurrera ateratzeko. Beste gauza bat da, kontrako baldintzak baldin badituzu inguruan, orduan resilientziarik ez. Beraz, zentzu hortan gurasoi lasaitasun mezu bat, lasai egon, ez da zer gertatzen, hau pasatuko da, eta ez dolako eraginik eukiko zentzu hortan behintzat gure seme-alabangan, baldin eta lehen aipatu ditugun, baldintza horiek, segurtasuna, empatia, maitasuna, giro orokorren olako baten bizi bat emagia, lasai, pasako da eta aurrea, ez? Bai. Ezke, konfiantza auki behar dugu, ez? Bai aurrengan, bai guregan, eta horregatik esaten duen, momentu honetan, bizitzen garen gizarte honetan hori daude, diskurtso batzuk beti diela, denak izan behar garela lomaz, ez? Superheroiak, artistak, sortzaileak, gero gaina ikusten dira bideoiek polita dira, eta, ojo, eta ondo daude animatzeko, eta ez dakiz zer, ikusten aita bat, edo ama bat, bere alabakin, edo ez, gitarra jotzen, abesti zoragarri bat kantatzen, edo baleta egiten, edo ez dakiz zer, eta, polita eta hori, bueno, nik ere, esaten hori dia, 3 minutu, 4 minutu. Jakineko genuke zer gertatzen da nire etxe horretan beste minutu batzuetan, ez? Orduan, esan nahi dut, ojo, bizitza ez da, nigoratzen naiz beti publizitatean, goatzen naiz egola anuntzio bat, gure garaian, jogur batena, eta dena ziren izara txuriak, amatxuriz jantzita, eta ematen poliki jogur raume polit bati, noski, beti izan behar dauz raume polita, ez? Eta, ze gozada, ez? Eta, karo, gero batzuk esaten dute, ni batzutan nago estresatuta, edo, gustora nago nire umerei gabe, zen naiz monstro bat. Pues ez da horrela. Bizitza, batzutan oso polita da, batzutan gogorrago, eta hori, zaindu behar ditugu aurrean, noski baiez, saiatu behar gara esaten genuna hori bai beti, errespetuz eta beldurri gabe, tratatu gure aurrak, zaindu orokorrean, baina beti ez gara egongo perfekzioan, ez? Eta egoera hauetan, zailago ere, claro. Eta aukera eman behar diogu gure buruari, ez da, ikusten un pertsona batek orain galdetzen zola, momentu baten sentitzen badet ezin detela, menperatuta naula, negar gura dauketela, negar egin, ez da, esan edo, pertsona zea egin, lasai hartu ez da ezer gertatzen, ez dezu zure buru horregatik zigortu behar, pertsona gea, gizakia gea, eta lehen esaten zenun bezala hasieran ez gea superheroiak. Hori da, haur bat benetan marka bat jasotzea bere baitan, bere nortasunean edo bere garapenean, izan behar da, edo errepikatzen delako asko zerbait, edo oso traumatikoa dalako gertatu dana. Baina nalako eszenatxoak, ama batean, edo helduan, negarrez hasi da, gertatu da zerbait, eta hori, giro orokorra sanoa bada eta bar lasai. Ateratzen da hortik, pasako da, eta gainera ezagutzen gara, badakigu ez garela perfektoak. Nire heldua ere, orokorrean seguru dago ez dakizer, baina tira, badago puntu bat, baina gero ikusi deteren nola gainditzen du hori. Hemen beti importante izango da ez bideratzea, agresibitatea, eta mehatxuak eta aurrengana. Kontuz horrekin, horiek dira, orain dauden arriskua dira horiek, zigorra erabiltzea behin eta berriro, mehatxuak erabiltzea, ez zaitu maiteko, ez bazara ondo portatzen, ni triste jartzen naiz, ez daki zer, zigorrak eta ez bazara ondo portatzen kentzen dizu tableta, ondo portatzen bazara 2 ordu tableta, kontuz gauza horiekin, ez?
ez erabili gauza horiek, ez erabili txantaiak, ez sartu dinamika horietan, ez mantendu harremana, zerbait gertatu bada, pues ondorio bat, ez dakit egin duzu, pues venga, orain gelditu zaitez hor, ni hemen, eta listo, ondorio logiko bat, gertatu denarekin zer ikusi duena, ez? Eta gero ja bukatzen den, gero eta txikiagoak, gero eta ondorio asko zehatzagoa eta motza, eta listo, eta jazta, bukatu dugu, gertatu da hori, konpondu dugu, guazen aurrera, ez? Kontuz marra gorri horiekin, batez ere. Uste dut hor, bi gauza bururatzen ezkit batetik, ondorioa txiki balen badie laburra izan behar dela eta zer ikusi daukena egin degunakin eta eragine daukela beregan. Seguraso askok, nik uste dut, askotan pentsatzen dutela, ez zaio importa esaten nahi naizena. Bira, parrez dago, ez da, ematen do, negarrez hasten bali bada hor iritsi zaiola. Eta ez da, guk esaten diogun horrek eragine eukiko do, txikik die, nahikoa da ondorio justifikatu horrekin eta aurrea. Ez gan mendeku bila bili behar du bezala, ez da? Bai. Horregatik kontu zil behar gara gauza bada ondorioa beste bada zigorra, zentzu hortan hau da, kalte jaso behar du aurrak. Mina jaso behar du nola ala, ez? Ez badu mina saltzen, ez nago gustora. Horregatik, neurri bat jartzen badiot, ondorio bat, negar egin behar du. Zenzu ez du negar egiten, ez da ez du importa. Logikoa da ondorioa, jazta, zeren hemen oso importantea iziketan da baloreak dira. Hau da, ez da efikazia aukitzea jartzen dugun ondorio horrekin bakarrik. Ez da efikazia hori, horrela ez du egingo, hau da, beldurtu aurra adibidez, eta horrela ez du berriro egingo. Efikaza da. Baina balore aldetik, sartu duzun aur horrengan izan da balore negatibo bat, hau da, indarra eta bortxakeria da sistema. Orduan, importantena da horrek ikustea koherentzia bat guregan, baloreak. Eta hor ari dira beraie baloreak barneratzen. Horregatik hartzen ditugu neurri horietan behar direnean, nola da, mugatzeko pixkat aurra, kontenitzeko, bera ez jartzeko urduriegi edo, hori kontuan hartu behar dugu. Balorez beteriko erantzuna izan behar da. Naiz eta izan argia eta sendoa. Baina importantena ez da efikaza izatea, ez da aurra negar egitea, da aurrak ikastea zerbait jasotzea, behar den muga bat, edo behar den zerbait, baina behar duena, gu pentsatzen dugulako, komeni zaiola jasotzea edo konturatzea hortaz, ez jabetzea egin duenaren ondorioz, ez? Bai, oso importantea da. Lehen ateradan gai bat berreskuratzeagatik sentimenduetaz aiginenez azkenen egoera honek ekarri do famili askongan dolu prozesu bat bizitzen egotea. Gai korapilatxua iruditu zait eta pixkat bukaera jautzi dut, baina aholku bila edo badabil jendea ez da nola transmititu hau nire semana bai dolua prozesu normalizatu baten zaila da, orain ariketa gehiago ez da. Bai, begira, aprobetxatuko eta planteatu duzula hau pixkat, igual filosofatzeko pixkat, ez? Zen, nik uste dut gauden gizarte hontan eta ditugun autoritateak edo nik ulertu ezaket nik ez dut egingo kritika erresa zen egoera hau zaila da eta normala da denok egotea pixkat oreka galduta. Baina egia da nik esango nuke behin eta berria ikusi dugula humanismo falta gizarte hontan. Hau da, zerraz debekatu egiten dan eta murriztu egiten dan eta zenbat kostatzen duen pentsatzea nola eutxi pertsonen ongi izateari. Kostatzen zaigu. Gizarte bezala kostatzen du. Horregatik kostatu du pilo bat nola utzi aurrak ateratzen kalera. Txakurrak ateratzea kalera erresa izan da, baina aurrak, eta nik esaten dut adibidez, urte batekoak, bi urtekoak, atera zitezkenak, kotxetxo batean eta bar. Eta gero ere, egotea zarrekin, hiltzen ari danakin, jarri baliabideak. Hau da, nik uste dut, badekit ez dara erresa, baina nik uste dut ez dala pentsatu gehiegi hortaz. Hau da, jarrera da niretzat, gizarte honen jarrera. Gero badakit ez dala erresa, soluzioa. Baina jarrera ez da bateri humanista gizarte honetan. Oso erresa hori mugatzen dugu, debekatzen dugu, ez dugu usten. Baina pentsatu eta lan egin posible egiteko jendea egotea hiltzen ari danakin eta bar, horretarako ez da sortu mai bat. Hori, da pentsatzeko zabat gure gizartean, ez? Eta zuk esaten zeuna, bai, egia da, oso tristea da, hori. Galtzea pertsona, maite duzun pertsona bat,
eta ezin egon berarekin, gaina hori da gauza bat galdu duzuna. Ja ez da bakarrik galdu duzula pertsona, baina galdu duzula agur esatea, ez, berarekin egotea, eta hori bai dela dolu bikoitza, ez? Orduan, bai, aurrekin nik uste dut berriro ere kudeatu behar dugu guk errealitate hori, eta beti sistema daude, segun zer hauten, da, edo argazkiak ikusi, gogoratu egon ginenean pertsona horrekin, ezaki zer, ikusten baitugu tristeak, eta pentsatzen badugu horregatik dala, guk hitza jarri, ez obsesionatu ere, ez da ere jutea horrengana hitz egitera hortaz. Da ikusten badugu, aukera dagoela hitz egiteko, ez da behartu behar ere, hitz egin behar da derrigorrez dolua, ez da egin behar derrigorrez, aurrak ez badaude prest. Ordan kontuz horrekin, baina nadi egon, eta horren arabera, bilatu sistemak nola ala, agur bat egiteko, eta espero dugu iristen denean momentua, erritualak posible izango direla. Baina bai, benetan gogorra, ez? Bai. Oso, eta gaina garrantzitsu edalako dolu prozesue itea, benetan sendatzeko barruan dakagun hori ez da, gaizki egindako dolu batek edo ez egindako dolu batek ondorioak ekar ditzakelako azken baten, ez da? Eta azkenen zuk esaten zenuna, gizarte honetan tendentzia humanista hori ez dago, errexena izan da debekatzea eta sentimenduak baztertzea, ez da? Ukatzeko tendentzia hori ere badaukeu, sentimenduak beste bigarren linea baten, ez da? Bai, nik uste dute, hori gizarte bezala, baldin badago esaten duen, egoera desegokia da, baina, baldin badago aukeraren bat, egoera honen barruan, agian da hori, pentsatzea, ze gizartea garen, zertan egon gare fina eta zertan benetan utxe egin dugun, zen hori ez dira gure baloreak azken finean. Eta, agian nik uste dut aldatu behar ditugula horrendik gauza asko, gizarte honetan. Ez egon dalako epidemia hau, hau bat zegoen, eta nik orain, ez daki bukatzen ari garen, bukatzen, da diskurso txiki bat, bukatzeko. Bukatzen dugu eta, seguro denok ere. Begira, gizakiaren bizitzan badaude bi funtsezko zutabe. Bata da plazerrari eutxi, eta bestea da minari ukatu. Bai, plazerrari eusteko dago gogoa, eta minari ukatzeko dago beldurra. Gizarte honetan, leheno krisi ekonomikoa, orain krisi hau ez daki gero zer, beldurrez ari gara instalatzen gure gizarte hau, estrukturatzen ari gara gure gizarte hau beldurraren gainean. Nik espero dut, abere mendikan aurrera, denon artean lortzen dugun gogoaren gainean eraikitzea gure gizartea, eta gure aurrek bizializatea gizarte hobeago batean. Bai. Eskerrik asko zure hausnarketa batik, benetan plazer bat izan da zuen zutea, Albaro, gozada bat, pertsonalkizu egiten dut, baina badakit parean dauzkagun beste guztientzako ere. Eta, bukata horretin eraldetik bai gustatuko litzaidake guraso eta horrez aigan ezkeo, zoriontzea bai gure txikitxok, esan egun bezala txapeldun batzuk izan dielako, eta baita guraso hauek iken nahi dien lanangatik, benetan errespetuz eta ahalik eta modu egokinen aidielako egunero jokatzen bere seme alabakin, eta badakigu hemendik aurrera ere kalea ateratzeko aukera hori daukegunen errespetuz jokatzen jarraituko dutela, arduraz eta benetan bazoriona familia guztiei eta mila esker zuri, Albaro. Bai, dudari gabe, animo, eta venga, laizter, lortuko dugu, venga. Eta mila esker, Albaro.